Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri Urretalur beste saio batea, gaurko hontan udaberri erdialden gauden ezpinpilen dauden gauzen ingurun hitzein baulen biziko Aitor Bazterrikakin elkartuko gabaztango basozainekin zuten eta erreketan inguruko rebisio moduko bat itea eta azkenen Kaietiri artekin bukatuko du Kixoazukoan ekoizpenen hitzeitea jaketa hauden aloratu dagoen. Bueno, Aitor Bazterrikakin elkartu gabaztango basozainekin eta erreketa garaien daudenez, honen ingurun balorazio bat iteko hitzein behau gaurko hontan, egun Aitor. Dezakezu balorazio bat ikusteko zenbat erreketa indien, zenbat sute indien, proiektualdekin ebai parte hartze horrekin, nolakoa izan duen, guain arte? Bueno, orai arte egia da, eguraldiak ez duela auriz lagundu. Otsailean egun pare bat intzituen ahitzunak erretzeko, gehiago niken ez zuen uste ainungirreko zenik, gero martxoan erdialdera ere izan ziren norbertze egun pare bat erreketak eta sute batzuk izan zirenak, eta apiril arte egia da ez dela ia deus egin. Eta apirilan, martxoan 31etik aitzin, orai arte egin diren 36 erreketa, Baztandarrek bere kabuz egin dituzten 36 erreketatik 24 indira hilabete honetan. Eta egia da hasi dela bazkan mugitzen eta erreketak ez duela halako eraginkortasunik eta pentsatzen dut errebarreko gehiena edo ia dena erre izanen dela. Gainera kusirik eguraldi iragarpena hendik egun batzuetara ez dut uste emango duenik bertze aukerik erretzen segitzeko, naiz eta baimenak uzten diguten apirila egon artio, 30 artio. Orden eprifekin indire 6 erreketa, horietako 3 indire Lizartzun, eta bertze 3 indire Azpikuetan bat, Kozkorra, bertze bat Armando zen, eta, printzipioz, errandizu dena, 36 erreketa izan dira, abeltzainek bere kabotzin dituztenak, eta suteak izan dira 21, sute nagusienak, bale? Guk beti kuste ditugu edo eremu handioiak kontutan hartzen ditugu. Segure badela zute txikien bat ez duguna igual baloratu. Baina guztira igara solasian kontrolpeko erreketak 400 bat hektarea, prifekoakin egindakoak hauek dira arrisku gehiena dutenak 70 hektarea, eta sutetan izandakoak dire 220 bat hektarea. Sute nagusiena izan zen duela guti erratzun, hor Inarbil eta Inarbegi elkartze dituen karretera horren gainekaldean gabaz eman zuten zu, eta hor erretziren 150 bat hektarea aisa. Arriskoan partuz hor bertan bizi zen familia bat, eta nahiko arrisku handiko erreketa bat izan da, sute bat, txusie, baina zorionez ez da deus gertatu, eta hori izan diren kalteak izan dire, oian zerbait erre dela, iskindeiak, eta horako gauzek. Gero aipagarrienak, izpegin izan zen beste sute bat, sute Kozkorra izan zen, erratzuko, azpiko erreka hori dena errezen izpegiko aitzineko kurbaraino, eta gero Autrinen, hemen ere izan de sute bat, eman zituzten punto bat baino gehiago hor zireraz bat, uste dut batzar nagusiko egun hortan zela, eta hor errezen Autrinengo Baztango udalak duen landaketaren zati bat, egia da, kaskoi ez zaila sobera ongi, baina erreda denak izkilide, eta horre ere erreziren guztire, bestakit, kasi hogei hektarea horako zerbait. Eta hau da pixketa aurten aipagarrienak diren zuei buruzko datuek mandizkituet, ez dakit balorazio ingo dugu, nahi baduzuek gero jakitzen denean, baina printzipioz hori dire gatu, bai. Ikusi du egualdiko menpekotasun bat dauku beti bezala, baina udaberri da eta gehien bat atentzia deitu ditena da apirile erdialden gaudela, oaindik eta apirilen indiela sute gehienak, ez? Bai. Zakit nola kontrolatzen duzuen hori? Bazen sute eskaera pila bat. Eta, harritzen ginen ez, kusik ahitze egun guti indizituela, pasi bat jendeak ez duela aprotxatzeko aukerik izan, baina oraia apirile hasieran manduen eguraldi egonkortasun horrek azkenean lagundu du jendeak ere erretzeko aprobetxatu ahal izateko. Orden, nik uste alde hortatik kanpaina ongi daiela, alde hortatik. Suteak
dakizuen bezala, norbaitek ere mantzion ezakituela hilabete bat ola izan zen, landaketa bat izu zuzenean hortzegun hatz batez, ez du inolako zentzuik, 20 piko urteko landaketa bat, Aristibet, ongi daiena, bai, zikine dago, baino eske ez dut entenditzen zen, bai, gauz badire, gauz ez duzun ulertzen ez? Bai. Kusten bali baduzu, bertze erreketa bat, edo sute bat, gero aziendak aprotxatu dezaketela, edo aizikin ezagon eta garbitu da, baina landaketa bati zuzenean ematea, ez diot inolako zentzuik arpatzen, baina, bueno, orduietan ez gara denak lo egoetan, eta pentsatzen dut bereien buruten bertze gauz betzu pasatuko direla, orduan ez dakit. Eta nola induzue kontrolpetik ez iesiteko suteok? Nola izan da, igual esan duzu, sute batek adibidez arrisku bat eukizula guen dela gutxi izandakoak, nola egiten duzue kontrolatzeko? Bueno, alden bezala. Zuekin batutan, hasten zela eta ez du segitzen, badaude faktorea unitz. Erregaia nola dagoen, ze humedade duzu momentu hortan, haizea, temperatura, ordue, segun ze ordutan haizaren, igual goizian ez du iten eta gero eguardien badu kristonarua, zue, zaila da kontrolatzeko. Guri ere eskapatzen zaigu, batugule, edozein erretzeragaten edozeinek baino tresna hobeak, hortako, eta orden, normala bezala, mendie hauniz lekutan zikine dago, eta kosta egiten da, zue kontzia, eta eskapatuz gero, sortzen dire, olako gauzak ez? Eskapatu eta erre dela nahi baino gehiago. Olakotan, zen baduzu, itzali eta jazta. Azken baten da gure bazterrak garbitzea eta bai udako bazkaleku eta beide bai iket duzen, baina ez dakit ze puntutaino dene bai lortzen duzen saiesta igual udan sortu jezken suteoik eta bai garbitzea alik eta hobekira hoteko azindan banatze hori bai. Bai, hor badago hausnarketa bat egiteko gai potoloa da hau. Ni erretzearen aldekoa naiz eta uste dut urtean 600-700 hektaria errez gero bazanen lortuko dugula etorkizunean sute handirik ez izatea, baina handiz jendek erraten daute, zertako erretzen da, ezpalin da holako hazienda pilik mendien. Eta orden, zertako erre behar da pretziski, hoi debate hortan ez dakit nondik atra. Azkenean nik uste badaudela gauzek balantzan alde batera gan daitezkenak eta argumentuak bertz aldera gaten aldirenak, ez da? Beti da aipatzea dizutena. Bazane badugu suerte handie, badugule oian pile bat, bagoiana dela gehiena, bagoiana da zuendako defentsa hoberenetako bat, lurberriak ere badira inbertze, nahiz eta batzutan piketiak erretzen diren, horiek ere laguntzen gaituzte, zuek ez, bakizu udan taitzen dire, 3.000 hektarea, ez dakit non, ez Espainiako zen lekuetan erretzen diren zati astopitoiek ez dire bazaren erreko momentuz, hola sakamaratu edagolako mendie. Baina bai, batzutan erretze iten ditugu estrategikoki erreketa horiek suhitzailekin eta ingurumen departamentukoekin mintzatu eta gero, sute kozkor bat saiesteko. Atzo, ezen komentatu dugu, hau zen erre dire, 150 hektaria, bai, erretzen altzinen 200, errex. Zertaz, hau zen mendia handie da, ez du, bideen batek zeharkatzen edo azkenean da zue azpien ezin duzu itzali goitiraino. Jendia gainera, zue gandoneak usi berrez zinon ze aroa zuen ez duzu arrisku onpatu barror, arras arritxue da mendie eta edozeinek orkatil bat edo hanka bat hautsi dezake, azkenean holakotan egiten dena da babestu etxe bizitzak, pertsonak, dudik gabe, gero landaketak, aldena. Eta helikopteroak lagundu zuen, azkeneko, txampan hor, azkeneko puntu horiek itzaltzen, eta gu eraitu ginen, zuei gehiago laguntzen akitzeko erabat, eta lehen behinean hortik uzteko itzalie. Orden, ez dakit, horri buruz, solastuko gara noizbait, aste buruntan egon gara baztango taldeko sozialekin, eta hor ibilbidean zehar, atrazen gai hau, eta nik uste dut mamitsua dela, eta interesgarria. Itze jondu bueltan. Ikusi dut lan handia izatela iken eta bai, zaila dela. Gelditu ginen azkeneko aldine bai itzen ginen parte hartzetaz, baina guaina izatean ez lan ez dakit badaukezun pixko bat kontatzeko nola ikusten duzun hoi. Parte hartze hoi. Diendaren parte hartzea? Afera da, erreketetan, diendea elkartzeko zailtasunak daude astetartean. Diendean lana duelako. Bai goizez, bai atxaldez. Orden, asteburuek ez du batre asteburuetan lagundu denborak, arras guti. Hortaz, igual ere, erreketak egin zitezken lehenago.
Jendeen parte hartzea, kusik, hanlako eskaera pile badela, nik errango nuke ona dela, haitz ona dela. Eta hortan segitzera animatuko nuke jendia. Eta uste dut gainera, departamentutik ere, gero eta erresago egiten direla baimenak bideratu, lehen egoten zen jendi igual hilabete eta piko baimen bat esperoan, orai ez. Horai egiten duzte fiteago. Erreketa erresak direnak, papera zuzenean bete, eta ematen diote eskatzaile, eta nik uste alde hortatik hau niz hobetu dela. Orden, usko dugu. Aitor, zutetatik ja bazkalekuta pasatuko gau da berri da eta ebai biste jarri barau hortan nola daudezun nola ikusten dituzo, 3 bazkaleku hoik? Bazkalekuek orai martxoak 18an antratzen haziendak azkeneko egunez zutelako, eta orai bastan udalak esleituko ditu bazkaleku horietako zerrakuren errepasoa eta asken garbiketak. Eta gero, abonoak Lizartzun ja botaia da, Erdizen ere bai, eta hori Belateko bazkalekuaren botako da. Eta lehenbizien inen dugu sarrera Lizartzun, hori izanen da, lehenbiziko gune maiatzak 2. ostirala, uste dut dela 9, eta urrengo larun bata, 17. Eta Erdizko eta Belateko kasuen, egingo ditugu sarrerak aurten igandeak entokatzen da, ekainak batean, Erdiza Belaten, eta gero nahi dutenak, hazienda ezin izan dutenak enaman egun hortan, dutzen bi aukera, edo aste tartean, urrengo astelenean, goizeko 8 3 ekartio, gure lan orduen barnean eraman hazienda, edo urrengo lametean. Uste dut tokatzen dela 8. Orden aukera horiek daude. Hazienda guzti sartu behar du guk ikusi barra du, hazienda guztia, banan behiak kasun Erdizke eta Belateko kasuen, apuntetu hartu zenbat ematen duzen bakotxak, zeratik hemen pakeko eskaera intzenean, bakotxak, abeltzain bakotxak izan zuen aukera patzeko zenbat hazienda nahi zituen bazkaleko horietara. Eta, hori beraiek egindako deklarazioi bete bar baita, guk ikusi barra dugu hazienda sarrera egunean. Eta, aipatzeko, ohikoak diren azkeneko urtetan Erdizen eta egiten dituzten basurdiak kalteak, ez? Aurten normalki maiatzean hasten dire, baina aurten ja abitu dire ja lehenagotik. Eta badaude eremu handiak basurdiak kaltetuek. Eta horrek nolabait ere bazkaleko pixket izorratzen du. Baina, espero ezagun uraldiak epele mantentzen bani badu, bazka etortzea eta hauxe. Aitor, eskerrik asko kontutako guztiengatik. Oraindik apirilen 21 arte badaukazuel lan dexente zutekin eta erreketakin ta bar. Lanak saituko du, baina momentu utziko zaitu eta aurrego ja eginen du berriz beste errebisio bat. Bale, ongi da. Eskerrik asko, Aitor. Bai, zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaietiri artekin elkartua beste behin kisua zumuan ingurun hitzeiteko udaberrin sartuga eta ikuste zuen bezala kriston ederra dau toki hau dena loratu delako. Eta dena loratu denan ingurun hitzeitea etorriga fase hontan zer eskatzen du arbolak edo zer behar du? Egunon, orai bai, ja martxo bukaeran hasi zen loratzen hau, eta orai dena loretan dugu. Eta orai gehien bat eskatzen du denbora hona egitea, polinizazio hona izateko, eta gero ja horrek erabakiko du, zenbat produkzio dugun aurten. Azken finen, egueldin lotu edagoen zerbait da, lurrei lotu edau, baina zerbait egiten duzue adibidez igual polinizazioik gehiago mateko aurrea edo saiatzeko gehiago menpekotasun hortik ateatzeko eta azkenen behar duzeneko izpen hori lortzeko. Bai, loretan dautzileik, produktu bat botatzen dugu, ero kuajadoa hobea izateko, laguntzeko sagarra lotzen. Esan duzu produktu horik botatzen dizuela, baina pentsatzete bai lan bat eskatzen dola, ez? Zelan egiten duzuean edo guen zer tokatzen da, zer eskatzen du? Bai, orain hemendik aintzin ja belarrakin hasiko gara borrokan, belarra luzatzen hasten da, eta belarrakin borrokan, eta gero produktuak bota, sagar kalitate hona izateko, eta bi horiek dirola lan garrantzitsuena momentu hauetan, eta gero lan gehiago dire, sagarra unitz balin bada, bakandu behar dire, sagar kopuru hona izateko eta tamainun hartzeko, eta gero udan ere bertze kimaketa bat iten diogu, leku gehiago izateko sagarrek handitzeko, haize gehiago mugitzeko eta
aire gehiago izateko bai. Pentsazet sagar motan arabera bai igual aldatu ginen dela arbolak eskatzen duen edo bete behar hoi, ez? Bai, baditugu hemen 6 klase, baino batzu dautzi patroi bat, osea, eje batekin eta bertza bi ejekin. Orden bi ejeko horiek heldu dire eta bi enbor ateratzen dire, eta orden horiek behar dute aire gehiago, leku berdinean dautzi bi arbol erranen dugu. Eta orduan nola iten duzu lekue handitu nola batxe? Ba, kimaketa gogorrago egin horiei, bertzei baino leku gehiago izateko bai. Gero ikusten du hektarea asko dauzkezuela hemen, baina adibidez hoi ez da hau bezain loratue. Esan ezakegu hoiz zergatik da? Azkenean variedade bakotxa lehenago beranduago loratzen da, depende ze variedade den, eta ero variedade bakotxa hemen edo Iruñan o berago, depende zenbat hotz egiten duen, ez da momentu berdinean. Nahiz eta variedade berdina izan, leku guztietan ez da berdin loratzen, eta hemen berdin. Variedade bakotxa denak más o menos batean iten dire, baina batzuk lehentxeago eta bertzeak mantxuxeago bai. Eta horrek adibidez ja loraldi pastu du, eta hauek orai dautzi momentueko beren. Bai, ikusten du, horratik etorrega. Bueno, igual lehen segida aipatzeko abertzea aurre ikusten duzuen, baina ez dakit igual badaukezo idean bat ikusita zer dagoen loratu ez, zenbat sarrateako dien. Oraindik ezin da seguru jakin, baina bueno, loraldi ona izan du, denbora ona izan du polinizazioa izateko, orduen pentsatzen dugu aurten kantidade polita izanen dela bai. Aurrek urtekin konparatuz pentsatzen duzu hobexegoa izanen dela? Bai, zegan urtean loretan zaulek denbora nahiko kaskarrein zuen, eta orduen etzen produkzio arras hona izan, baina bueno, aurten denbora hona indu, eta baden lore kantitateakin nik uste produkzio polita izanen dela. Eta orduan, hemendik aurrea heldu da ja udanko fase horrei behidetuz, ez? Bai, orai kimaketa akitu ginuen, hoi dela neguko lanik garrantzitsuena, eta orai belarra alikta motxen kontu, abonoak eman, produktuak bota, eta bai, lortzen dugun sagar kantidade ona, tamaina polita, eta politek izate bai. Espero du. Eta guen fase hortan igual bada zailtasun bat edo zerbaitek galazteti zuena? Horai fase honetan klima da gehien egiten duena. Ze euria egiten duen aldero behar dugu produktua bota, euria ibalin badu belarrik ezin dugu moztu, eta belarra luzatzen da, orden klima da gehien bat baldintzatzen dakune. Bai, hori zaila da, ze azken finen ez da gure menpen, baina igual produktu hoik ez dakit badaukezon esatea zer egiten duen zehazki edo nola lortzen den zueke nahi duzuena lortu. Produktuek azkenean egiten dute humedadea ezetasuna idortu, eta sagarrei ez ateratzea mantxarik eta hola bai. Euria inen ez balu ez dela, igual ez? Bai, lehortu egiten dute sagarra bai. Eta azken baten da, ekoizpen bat lortzea, ze zuku bat egiten duzu ez dakit nola ziurtatzen duzu urtero lortzea, etekin bat ateatzea bai edo bai. Urte guztiak azkenean ez dira berdina, eta urte bat normalean hobe izaten da urrengoa baino, arbolak deskantsu bat behar izaten du. Baina, azkenean abonoekin taola, abonoekin urtero izaten da ekoizpen bat nahiko ona bai. Eta sagarbilketan ingurun nola izaten da lan hoia, berriz udara sartuz? Bai, sagarbiltzen iraian hasten gara, iraia hasieran edo, eta jendea kontratatzen du, eta lehen egiten dugu pasada bat lurretik, oinez, biltzen, eta gero lurretik aiatzen ezkarenak, plataforma batekin, baditu kajoi batzuk, eta kajoietara biltzen dugu. Eta banaka behar dire eskuz hartu, eta kontu handiarekin ez markatzeko, ze golpekin eta markatzen dire bai. Eta zenbat denbora irauten horrez, esan dozu azken baten banaka hartzen dituzuela kontu handikin? Azkenean lorea batzuk lehenago ematen baitute, bildu ere batzuk ondu lehenago iten dire bertza baino, eta iraia hasieran olasten gara normalean, eta azaro erdira arte dola izaten dugu lana sagarbiltzen bai. Azken baten erabateko lanketa bat da, ez urte guztiak eskatzen dona sara lortzeko eta ikuste guaine bai, igual ez da hainbeste lan arbola bera zaintza baizik eta ingurue, baina azken baten hori erabatekoa dela. Bai, azkenean urte guztien egala lanean, iraia urria eta azaroan biltzen dugun horrendako. Kimaketa ona behar da izan, leku izateko, lorea unitz izateko,
Gero, lore horrek behar du hartu, eta gero sagar hori behar dugu zaindu bilketar arte, sagar onak izateko bai. Eta bueno, gero iguale bai merkatuta zerbait badaukezu aipatzek ezakit igual eskari bat eduki duzue aurten berezie edo ezakit nola ikusten duzu hori. Valentzian saldu zituen sagar batzuk, hasi zen Valentziako batzukin nola harremanetan, eta hori izan da urten nobedade bakarra. Bueno, behitu, zerbait bada. Bai. Bueno, bai, ikusi du jakotatu duzuela fase guzie, eta heldu den fasen espero du bai hemen ja dena ostoakin hartue, egon da eta bueno, eskerrik asko haiet, gauze guztiok kontatzeatik. Zuei etortzeatik. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bueno, esan bezala Mikeli Azkarragakin elkartuga hemen Urdazubie Guzkialde baserrin, bera txikitetik haitu da azindalan eta bueno, historia hau jakiteekin ere bai oso importante eta interesantea da hemen jakitea ibilbideek nondik heldugan eta noagoa zen. Eta bueno, hortako zurekin elkartuga Mikeli, badakizun bezala, ez dakit badaukezun kontatzeek pixko bat historin nola hasi zinen zu hemen azindan tarten ibiltzen hemen ohikoa den arren, zure hasiera nolakoa izan duzen? Nire hasiera da, ni sortu nintzen tikiak, eta gero 7-8 urtekin zautu nintu ni beti behiak, beti pintuak, esnidunak eta hola, eta 8 urtekin ja hasi nintzen behiak eta jizten eta lehen lanetan. Nire atxa itzen zen kanpon traktorrekin lanean, eta nire amakin ikasi nintuen lanak, eta gero lana unitzen dugu. Iten zen lehen opetarra, itzen zen harbiak, denak gero neguan denak eskuekin atratzen gintuen, hormatuk eskuak, tortzen ginen oinez eskolara, etxera gara, bokailu eskutan hartu, eta berriz lanera. Laneako bizi. Dena, gero zerriare hauniz baginuen, oiluak hauniz kontzen gintuen, eta basarria zen handia. Eta hola, nire bizia. Bueno, orduan, hasiera hori eukiz zinun lehenbizi familitik, baina gero ja ezkondu zinen. Ezkonditzen 19 urte, jago hilarrenean, eta gero ja nik sortetxetik handikatan nintzen, ere izpa gelditu zena. Eta nik hau etxeuin ginuen, eta nik zautu nola egizuna, hemen bizitua. Eta argi eukiz zinuen azindak jartzea ze, bueno, guain itzen jendu, baina azindasko dauzkezu, baina nola izan zen bai zuek elkarrekin adoste hori? Zautu ginuen dantxerinean elkarrekin, eta gero gizonetzen zen lanean benta batean, eta gero mantxo zautu ginuela, azienda maite zituen, eta hasi zen ja tratantekoa nola, mantxo, dantxerineako lan utzi zuen, eta ni beti etxan izan ez. Eta ni beti ikasten zuele azienda, nik egiten dituen lanak, zen bera beti kanpora gaten baitzen, eta nik azpigatra eta bazkatu, eta dena, bai. Eta hola, nire bizia beti azkindakit. Bai, eta ala izanen da, lasituko du izaten. Bai, hemen dikoiti. Nez kanponen ez lanean eitu. Behin pixkatetu nizen dantxenean, beno nada. Nire bizi guzia beti gustoko daukezolako. Bai. Ni gustokatut behiak pintuak. Bakarrik nire gizonak gorriak, hemen ezpeitut ematen permisoik behi pintuak eta emateko ezkintuzten eman. Permisoak. Gorriendako bai. Eta jaketa aipatu dozon Mikeli zehazin da mota dauzkezue, zer daukezue? Hemen behi gorriak, blonda egitek, tapirieneiko ere bai, eta pixkat nahasiak, eta gero oilu alt kontzentu, zerriak ere bai. Oilaskoak ere etxen iten dugu, dena etxeko Denetik daukezu, Bai, ez du erosten gauzondik. Bueno, badakiu, hoi garaibeten jendek eukitzen zituen azindak bai, bere kabuz nolabait elikadura hori mantentzeko eta zuek bai seitzen duzue, baina hortaz aparte ere bai salmenta bat ematen duzue. Bai, arratxak iten dugulaik handituela, 5 bat hilabetekin, egiak saltzen duia. Eta nola izaten da sala erosketa hori? Berak badu tarjeta, bere papera, eta berak itentu bilak, eta gero atentu Zaragoza kontora atentu. Gizona? Bai, eta tratantea granjeroa saltzen du gero. Ez tratante, granjero bat. Eta orduan pixkoat mugitzen da, nola batxe zonaldetatik mugitzen da. Esan dit, lehen lehitzen adibidez kontaktu asko dauzkela. Bai, hor dena nibiltzen da, lehiz eta goizueta, eta dena, Elgorriaga, Iturian, dena. Eta hasiera batetik hasi zinetean saltzen azindak? Ez, nire gizona hasi zen, tratantean ja 26-27 urtekin, hola, Gara ituzen Frantzian elanean, ni beti etxean, porque aurre izan nuen 20 urtetan, bertze izan nuen 21 batetan. Gazte. Eta bai,
Gero gaten nintzen sostetxera, nire aiten tetxera, eta gero haren hane pixkat eitzen nintzen alanean. Eta, bueno, hola, nire bizia. Eta gero izan nuen, ama urten buruan izan nuen bertze alaba. Hoxen. Jaione. Eso es, jaione. Langile haundik zaute hainek, baina ez dakit igual, badaukezu kontatzek zeiten duzuen egunerokotasun hontan, edo nola egiten duzuen zaintzea nola ematen den pixkoate bai, jendek ikusteko modu tradizional baten bai nola eman duzuen, eta azken finen jakintze haundiko personak zatea zuek. Bueno, nik tekitze, haundita, no sé, ez tekitze... Zaintze, nola egiten duzuen, egunerokotasun hontan, azindakin. Azindakin, pues errondatzutena. Hola, gero gudan neguan sartzen dugu barnean, gero gudan atatzen dugu goia kanpora, beleieta, eta orduan ja lana gutio gau izaten dugu. Eta inguruko belatxoa eta ateatzen dituzu edo nola bat ematen duzu? Hemen urbilean, eta gero nire sostetxean aldean bat duguan belei handi batzuek, eta eraten ematen du, kamionean. Eta, gero zerri batzuk, eta gero bakarrik gelditzezkit gero lana iteko. Eta gizonak gaten zaitelek, nik iten dut, bitiko lanak, hazien den lanak. Batzutan gaten da goizik, eta orduan nik iten dut. Eta atxotan berandu heldu bali madare, orduan nik iten dut. Beno, bertzenak gero berak iten dut. Eta urte guztiotan lanen zerbait zailtasun bete edo ikusi duzue, edo zerbaitek eragotzi dizuela aurrea seitzek, edo beti izan duzue argi? Beti berdin izan du, nik ez dut zautu aztzeiko da, no se, ez tekizarra. Argi eukidozo? Bai, neteko. Afizioz? Bai, afizioz, bai. Baina ofizio gixo igual... Nik ez dut behin ofizioik izan, zen txiki-txikitek hortan usatu nez animalegin, eta gu nire bizi hortan gaki da. Ez dut beste afizionikola just izan, jarrateko, no. Bueno, Mikeli. Kozinera, bertze bat iztek izan, nik ez, nada. Hau. Ni nire hau, eta gero orain, aurrak zaintzen dut. Maten dute nire alabak eta betuzte lau ume, eskolaten dira, gero emunat alduz ezkit bazkaltzera. Beitua. Bai, hori da nire lan hau. Inen due lanare bai, bada lan hori, Garaiek aldatzen diztea, eta pentsatzen dute bai urte guztiotan ikusi izan duzuela, nola aldatu dene bai, abeltzaine izateko modu hau ez, ez dakit zuk nola sentitu dozo no? Nireteko animaleekin eta uniz saindatu dela ere bai. Dena papelioa da eta lana handia di orai. Ribaikin eta ez da leheno bezala. Leheno zen saltzen zinuen eta jasatzen zinuen jauzen beharri bena orai, bada... Trabasko. Terrible. Terrible. Eta ibakiten eta hola, eta ikasi nuen horrek egiten beharrik. Pixka bat behina lana, ni aspestu nahiz horrekin. Batzuk esaten du igual lan gehiago hartzen dola horrek. Bai, netako bai. Bai, lanen aitzea zindakin baino lan gehiago bat dizu paperetan. Paperetan, bai. Nire jota zinda lanean haitu ezen eta paperak, Bai. Igual hori zailtasuna hundina bezala ikusi dozo? Pues netza bai. Asmentartan, bai, pixkat aktua dute, baina asmentartan bai. Gaten itzen Elizondora pixkat ikastera eta hola, claro, berzenaz. Eta zerbait ikusten dozo igual? Eta guai gehiago, makurrago. Porque hori hasi die, enberdugula ordenadoretik. Directo. Eta hoi ja... Ni ja ordenadorea, nire izkari honat. Zaile. Berkon dute alabak, olen berko du, porque nik hoi denaz dut iten. Eta nola ikusten dozozuk aldatu beharko litzekela asunto guzien, nola baina neurri batzuk emateko honek seitzeko? Ni niretako gu bezalakoa utzi leheno bezala. Paperekin utzi leheno bezala. Guai heldu diena, ja bazkit ordenadorek ibiltzen, eta gauzak ibiltzen. Hoikin dako ja ungi heldu da, baina guretzat. Orduan uste oso kontxiderazio bat inbarko lukeala bezala jende heldu guantzat. Azken finen, teknologikin ez dagoen antzat oitue, oso zaila da. Hoixe, bai. Netako arrunga gezki dago nahi. Leheno kusita guai ikusi ez da berdina. Nahi honun kasi lehenoko lana ez zenta guaingoa. Aunque esku zeitzen gindelaik ere, nahi honun. Guaingo kusita da. Guaingo dira zaila da. Bueno, neraketa hortan garen, pues hortan genga, baina, bueno. Eskendio jubilazioa baita, pues, angelitukoa. Eta hortaz aparte, zakitiru laguntzek edo dituzuen, ekonomikoki? No, ez ustez. Zen, gure gizona da agrario autonomo, eta hortan ez dugu laguntza handik izaten. Nola gakitun bilegozak, pues ez dugu lan handik. Eta ni nada, ni justuz, Claro. Ni ama de casa. Gero, guain aipatu dozola, ama de casa. Ama de casa esaten dena, etxeko andre bezala, baina ez da bakarra etxea, azken finen azindak, eta lan gehienak zukin dituzola. Bai, zailenak eta ere bai, nik intut, eso es.
Azken finean aipatzekoa da bai emakume abeltzain ezala, eta guain geroz eta gehiago da ikusten asunto guzti hau, etortzen da jendek burutan dauke sentimentu hau bezala eta aprezio hau, eta nik berak asko apreziatzet. Ez dakit zu nola ikusten duzun, igual jendek bai aprezio horrekin igual zuk gehiago miresten dozu igual zure lan hauain edo berdin seitzen dozu? Nik niretzen berdin seitzen dutela. Nire ala itzen zait, ez dakit. Ni momentuan bai onginago, osea... Ez da suposatzen dut. Ez dut lehenoko lan hau ikiten, eta bueno, ez da bertze lanik, tresna ikinta gauzat denak itantuzo beno leheno, dena eskuzitik ginoen, Gu lan hau nitzin ala. Eta tratorrekin ere, nina hau niz lan indut tratorrekin ere, nik, Haitzen izitzen, biltzen, dena, sistanekin pizedatzen, denak intut, 13 urtekin, denak horiek, Bai. Nik izona bezala. Berdin. Nahirunen etxean kozina nahitu behina, fíjate. Bai. Ni kozina, zero. Hoxen, azken finen da, bakoitzek dauzken irudik. Geizpait patzen nuen kozina eta ni piti kanpoan. Piti tratorekin, obazka pikatzen, eta eskuz bildu, eta... Esan dozu lan hori eskuz egitezun jola guen badakiu teknologiko jo daudela, dibez, gizona traktorekin ta ikusi du horrek nola errastu zuentzako lana? Pues haunitz, horren gutio aski da, tranquilidadea gitu bada, badakizu belarrera ganta ordu erditea zina dela, leheno gamartzin hon eta egu apartu atzintuen 2 ordu, eskuziteko. Errestasun gehiago? Gehiago isa. Hortan bentaja handia. Guti honek atzen gara eta orduan etzen siestiteko demorik ere, eta hori problema egiten dazu igual siesta, lo que sea, bena bai. Bueno, lan honek binipin... Diferentzia handia da. Bai. Esaten un lan honek binipin beti lana bezala ekartzen du, ez? Esan nahi zot, negun azindak barrenen, gero udan belarrea. Ez dakit, tarte bat igual badaukezuen deskansatzeko edo ez? Izaten du, hori izaten da. Leheno beno gehiago da, bai. Eta ze tarte ikusten dozu zutzako? Egun belarra gaurko honen itentuzu 2 egunez. Tresnaikin. Itentuzu pikatu, biltzen duzu, eta biamunen ja silatzen duzu. Beno, leheno etzen nolakoik. Leheno bastzen digu 4 egun. Pikatu, biamunen egitu ondokon berriz, gero bildu, gero berriz eskuzigo sartu ergintuen denak. Bueno, ni komparazion, ez du juz ikusten. Ez. Bate, no? Eta orduan igual nahi gozo negukoa edo udakoa? Nik udakoa nahi jo. Bai. Kanpondi ez du lanik ematen. Lan gutxixo, gutxinez, ez? Bakarrik belaitik kanbiatu jateutalek eta ora bakarrik eta jazta. Hoi neguan badalana, Azpiak eta denak hartuko zarekin nabaztizun, zuen furtxakin. Horrekin atrabartuko denak. Guk ez ditugu parriletan. Gotu altxo loitan. Eta bertu atrabatuz eskuz. Eta hortaz aparte zuek bik hemen, hona etorri zinetean ezkondu ondoren, alabakin egon ginere bai, jaionekin, lurretik ikasiz proiektun, parte hartu zela irakasle bezala. Gu harritu ginen. Beino, galtu nahi nizun, igual, launtze jaso duzuen hon bat ingurun edo zuek bik bakarra atea duzue aurrea ofizioa? Biek. Bik bakarra? Bai, biek. 3 alaba izan dugu, eta ez dute 3 alabak ez dute guztuik izan azien daikin taula. Eta beti biak ituga. Eskolan, eta gu, txetoritar etzien izan bate. Eta pertsonalki ikusten dozo nola bat belaunaldik seitu bar dola aurrea edo, ez dakit azken finen badauku gehienak galtzea diela hau, zailtasunek daudela. Netako bai, hau niz aidak kentzen azien da, kanpo uniz bada, nahi dugunak hartu, lehen etxin duen aspatzen belei bat, baizun nahi zuzun guziak. Jende unizek endotuzta azien da, aspektu di. Ez da diru igatartzen, ez dute diru igatartzen. Hainbaztu impuesto, hainbazte gauzak entzen duzte, ustez ematen dutela bezaletik entzen dute, osea, jende aspertua da. Eta gero ez da segitzeleik, ez da gazteikola. Bate bertze badie, baina ez da. Bai, badie, pixketa. Bate bertze badie, baina, horiek hartzen duzte kanpo batzuek, beharrik, baztenaz, dena sasti edina. Mikeli, baina, mila esker, izguztiongatik, oso politia da olako histori jakitea, histori handikoa izatealako, eta espero du zuen bizik irauten duen bitarte guzti hontan, berdin seitzea lanen, eta jakiteko ere bai jende asko daukezuela prest, eta seguro honek seitzen dola, espero dozona baino gehiago beki joanen dela. Agian bai. Eskerrik asko. Mire eskerra honetz. Gero badu iloba bat, nire alaba hemen bizita gehin eustan, eta mutiko bat badu, eta harri badu, segiratzeko... Badie. Ojalá, bagarrik eskolaren berdu, eri izi ere maite du, osea,
A ber, zitan dugun. Baina ja bertzek ez, bertze iruia, ez dute. Ikusiko da zeiten. Osteko 46 da mena berbita. Eta, aitatxi nahi du, madre mia. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bueno, hauxe da dena toki paregabe hontan uste zaitu eta badakizu heldu den astera arte. Aio! Izan ginen desastre bat, iparrik gabeko mapazar bat, zunigantan izu. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.